Zer dela eta zer dela. Gauzak berez datoz, batzuetan. Eta orduan, hitzak ez doaz kanpora, mutu gelditzen naiz. Gauzak berez doaz, batzuetan. Eta orduan, hitzak ez datoz bueltan. Eta alabeharrez, mutu nago. Gauzak berez dabiltza joan etorrian, nere inguruan. Pertsonak agertzen eta desagertzen bueltaka. Eta orduan, esan gabe doa zuretzako hitz mutu hau. Hitzekin ezin esan dezakedana nola esan asmatu nahian. Musuekin, laztanekin, xuxurlekin, isiltasunekin, eta orduan, batzuetan, hitzak doaz kanpora, pixkanaka, gantxaka, eta hitzaren iturria irekitzen da. Ezinen odolbindua askatuz, eta gogoen malkogaziak listuaren jantja gozogezarekin hasiz. Irribarre triste bat egiten diotuneari, iturri emankor zorionekoa, bezain zoritxarrekoa ireki delako. Eta hitz batzu esan gabe doazelako. Esan gabe gelditzen direlako zintzurrean trabaturik. Ezin baititut esan, ezin baitira esan. Izen da zina. Zer dela eta zer dela. Amamarekin medikoarenea. Amamari medikoarenea laguntze diot. Betiko moduan sartu da, dotore, ziur, irribarretxu. Medikoak txostena irakurri digu zuhurtziaz. Haien tumore beharra gurtu da, dinazakigu. Medikoaren galderei ondo erantzun ezinik, traketz eta urduri amama ez da usartu begekin ere nire laguntza eskatzen. Jadanik ez da amama dotore, ziur eta irribarretxua, atzo zurtz, azkor eta aula baizik. Besotik heldu nago ateratzeko. Ilobak medikoarenera noiz lagunduko didan pentsatuz zeharkatu dut atea. Hori geroa da. Zer dela eta zer dela. Jare, Inez, Olatz, Texa, Dorleta, Gadea, Martina, Uba, Oña. Inoizko begirik ederrenak amestu ditut, malkorik gozoenak, bihotzik epelenak. Inoizko ametsik ederrenean ikusi egin zaitut txiki. Hori gu gara. Zer dela eta zer dela eta. Ez ote da utopia izanen. Begira dezagun liburutxo honetan. Bere hitz aideekin batera askari eta aski artean kokaturik dago. Preso. Bere esan nahirik harrapatu nahian bazabiltzate, ezinbestean ona etorri behar. Beraz, non ote da gure askatasunaren askatasuna. Baina, zu garia zara, eta hi errota. Hi eta zu urata legamia. Zuek eskua, orea, labea, sua. Aizue, zatoztenerekin, bere gatibotasunetik askaritzagun. Zeren eta eguneroko egia egitean, hizkuntza zoragarri hau erabiltzean, gure arbasoak bezala aske izanen baikara. Hoi Juanmi, askatasuna da. Eta zer dala eta zer dala, hemen daukat Carmen Baloisen poema bada. Ikusezina dena, izendezina bilaka daiteke. Agerian dagoena baizik, ez omen da existitzen eta. Izendezinak direnak lehen bazuten izenik, baina ahaztu egin genituen. Erabiliez eta galdu. Eta izendezinak eskutatu ziren gure baitako lainoen artera. Eta hor dihardute lo aspalditik. Hibernaturik, baina ez hilik. Eta nortzu garen deskubritzeko, barrukoari begiratzea nahikoa ez denean, besteekin, besteengan eta besteekiko egiten dugun heinean,
gure baitakoaz jabetzen gara berriro. Lotu garenarekin berpiztu. Eta horrela, izendaezinak ziren horiek loratu egiten dira. Eta izana izendatuz, eta izena gogoratuz, gorpuztu egiten dira izendaezinak. Duintasunez, bere aspaldiko tokia bere ganatu nahian. Hori izendaezina zen. Baina zer dela eta zer dela egin duen korri, mundu honetan bizia ikusi duen inoizko piztia beldurgarrien atzetik segika banu moduan, elkarrezketa hartatik iesi. Nekez igarriko genuen, ura gubion arteko azken elkarrezketa izango zela, nekez sumatuko astapeneko bolada txorinaren ostean, harreman egonkortzea proposatu zenidanean, sabelean halako ezin egona sortu eta aurpegia zurbilduko zitzaidanik. Beltz hautema nuen zure ezusteko proposamenak marrazten zuen geroaren hortzimuga. Eremu ez ezaguna eta arriskuz betean ikusan parez pare, eta labainkorra, oso labainkorra. Eta korri egin nuen atzera begiratu gabe. Arratsak argitasunik gabe utzitako parke hartatik iesi korrikan indoala, urrats bakoitza emateko geroz eta zailtasun gehiago nuela, iruditu zitzaidan. Zapatak parkeko zoru bat batean itsaskor bilakatuan kateaturik geratzen ari baritzaizkit bezala. Hori sua da. Berba batez ez ezagun bilakatu zinen. Berba xume bat, izki kate bat baino ez, askotan errepikatutako horietakoak. Berba batez, musu, lastan, oroitzapen eta proiektu guztiak ahaztu zenituen. Berba batez, horretan bezala, existitzen ezena sortu zenuen. Izena jarri zenien liskarrei, gaizki ulertuei, haserrei, gezurrei, maitasun ezari. Izena, izenda zinari. Oraindik ere, zurekin egiten dut amets, eta ikusten dut, zure hieluzea, zure ezpain irribarretsuak, zorbetzen ninduen zure gorput txuria. Baina nire ametsetan ere, urrun zaude, ez ezagun. Eta jada, berba batek besterik ez gaitu lotzen. Zuk, hain berbati, hain berritzu, isilean baino zen, hainbestetan esan zenidan, izki kate horrek. Hori zara. Zer dela eta zer dela. Horixe, sosegu bat biziarazlea, ausarta eta humilantzeko jakituna freskoa, emailea. Horixe, ondo-ondotxoan jarri eta eguerdiko porru patata gozatzen dugunekoa. Eta barruko berbak. Horixe, zuarikoa kolorerik ez duela esaten dizudanekoa eta nirekin dena ederra dela igarrarazten didazunekoa. Eta uneka eta une guztiak gugan geratzen direla sentitzea. Eta ba horixe, zorionak kontuan gauzkalako apurtxo bat arrotzen garenekoa. Hori Karmele amodioa da. Eta inguratuta gaude. Eta nork bere tartea bilatu nahi honetan, desberdin izan nahi honetan jabetzen gara, berdin ere bagarenaz. Jainkoa ere bada geure artean geuk bilatu ezarren. Izenda ezinak beti du presentzia handiagoa eguneko eguraldiak baino. Pixua da, bizkarrean daramagun zama. Irakatsi zigutena, entzun genuena, izan ginen, orain garena izateko. Nahi duguna, edo ez, izan nahiko genukeena, esan nahiko genukeena, itota geratzen baita maiz, munduaren itxaso sakon honetan. Bai, itxasoko olatuen aparzuria, sakonean beltz. Eta hitzez oso gustura irakurri dut gure maisuaren saiakera. Izan nahi gabe ere, bila ibili gabe ere, tere izan baita eta izango askoren gidari. Eta izatea euskarri ardura da, nekea, kezka, baina barru-barruan desio dut izatea ere poza. Guk sentitzen duguna oraintxe, gure maisuaren, gure adiskitearen liburu berri bat argitan ikusita. Txau.